Aurrean daukazuen marrazkia ikusiz, erabaki oso interesgarriak har ditzakegu. Lehenengo begiratuan, goitik behera indar handiko argi batez argiztatutako esfera dela esan dezakegu. Baina zuritik beltzera bitarteko tonu mailaketa baten bitartez, argi iturri batek argiztatutako esfera baten irudia ordezkatzen duen bi dimentsiotan egindako marrazki laua dela ere esan dezakegu. Izan ere, gure begiek kolore argienak, zuriak eta gris argiak, gertuago ikusten dituzte eta ilunenak urrunago. Esferaren azaleraren tonu mailaketa beltzetik zurira, mailaz mailako, tonalitate uniformeko lauki ilara batez ordezkatzen badugu, antzeko emaitza izango dugu. Hau da, orain ere, goitik argiztatutako esfera ikusten dugu. Laukiak handitu arren, esferaren irudia ikusiko dugu eta gainera zenbait gauza berri antzemango. Ikus dezagun. Alde batetik, ikusten ari garen esfera 8 tonurekin osatua dagoela egiazta dezakegu. Bestetik, esfera osatzen duten koloretako azalera txikien ertzek ilunagoak diruditela. Horri esker, perspektibaren efektua handitu egiten da. Horrezaz gain, laukiak koloreko marra batez inguratzen badira, euren arteko tarteak handitu egiten dira. Baita distira eta sakontasun sentsazioak ere. Lauki bakoitzean erabilitako kolorearen uniformetasuna egiaztatzeko isolatu egingo ditugu eta ahal badugu handitu. Horrela erosoago arituko gara. Batzuetan, honelako konposaketa bati 30 bat segundoz tinko begiratzen zaionean, ingurua mugitu egiten dela ematen du. Efektu optiko bat baino ez da. Ikusmenaren irrika deitzen den efektua lortzeko, bi kolore osagarri behar dira. Batek, konposaketaren eremu gehiena bete behar du, eta besteak zati bat edo hainbat zati txiki. Emaitzarik onenak, konposaketaren eremu gehiena betetzeko, grisaren nahasketa daukaten koloreak, eta zati txikiak betetzeko, kolore haseak erabiltzen direnean lortzen dira. Horia, esaterako, oso ongi dator tonu more grisa daukan ondoaren gainean. Laranja tonu urdina daukan ondoaren gainean. Gorria tonu ziana daukan ondoaren gainean. Magenta, tonu berdea daukan ondoaren gainean.
Honelako konposaketak oro har atseginak izaten dira, bi koloreak euren mailarik gorenekoan agertzen direlako. Efektu hau erruz erabiltzen da liburuen eta diskoen azaletan, txarteletan, gauzak biltzeko paperetan eta abar. Koloreen arteko mugak hala nahi izan ezkero ikustezin bilaka daitezke. Fenomeno honek beste guztiak bezala, baldintza batzuk betetzea eskatzen du. Erabili behar diren koloreek ez dute izan behar ez osagarriak ez da oso kontrastatuak ere. Hau da, efektua kolore auzokideekin lortuko dugu. Kolore auzokide hauek gainera argi intentsitate berdinekoak izan behar dute. Edo beste modu batera esan da, argitasun naiz iluntasun berdinekoak. Hau esan da, argitu behar da, argitasun aldetik berdinak diren bi kolore lortzea oso zaila dela, baina ez ezinezkoa. Aurreko bideoetan, koloretako paperen artean argiagoa zein zen aurkitu nahian aritu ginenean, argitasun bera edo gutxienez oso antzekoa zeukaten batzuk aurkitu genituen. Ez ginen gai izan ordea, paper haietatik zein zen argiagoa erabakitzeko. Baina bada izadian fenomeno hori askotan erakusten digun zerbait. Kumulo deitzen den odeia ari naiz. Odeia hauek zeru urdinean agertzen direnean maiz gertatzen da aipatu dugun fenomenoa. Batzuetan, eguzkia atzealdean daukagula ikusten ditugunean, odeiaren behealdeko ertzak desagertu egiten direla ematen du. Honelako odeien behealdean, eguzkiak argitzen dituenean, tonu grisak agertzen dira. Itzaletan geratzen diren alde hauexek dira, zeruaren urdinarekin nahasten direnak. Bi aldeek, zeruak eta odeiaren behealdeak, argi intentsitate bera islatzen dutenean, grisaren eta urdinaren arteko muga desagertu egiten da. Ez dago zehazterik non bukatzen den bata eta non hasten den bestea.